Sofia eta Martin zoritxarrez ez daude ja, baina bere semeak Peio eta Peru badago, eta oraindik jarraitzen dute bonoekin ordaintzen. Hau da, haien gurasoek bonoak eman zizkieten semeei, eta haiek hori bono horiekin ordaintzen jarraitzen dute, eta hor bizi aldira. Eta bai, Peru unai laguntzen du kudeaketak egiten. Listo, hau ekiro bakarrik, uste nuen gehiago nituela. Bueno, hori da. Hau pixkat, igual, ez dakit zelan, bai, berriro, zenbat ulertu den, edo suposatzen du galdera daudela, eta gehiago azalduko ditut, baina aipatzearren, gu momentuz, lagun batzuekin eta etxebizitza beharrean aipatutako modelo hau bizikleta batekin frogatzen ari gara, eta gauza bera egin du. Lagun batzuek bizikleta bat elkarbanatu nahi genuen, erabili nahi genuen, ez genuen zertan jabego pribatuan izan nahi edo behar, baina guztien artean bai, eta orduan egin izan duguna da kapitala erakarri, inbertsoreak erakarri, ni inbertsore naiz, eta 50 euro jarri ditut, ez dira Wall Streeteko inbertsoreak. Beste pertsona batzuek adibidez bizikleta saldu digute, eta bai bizikletaren truke, bai diruaren truke, bonoak jaso ditugu, eta orduan gaur egun egiten duguna da, bizikleta erabili nahi dugunean, bonoekin ordaindu aldugula. Aukera dago beti ere euroekin ordaintzeko, hor jartzen duen bezala, eta gauzak aurrera doaz, bizikleta daukagu, hau asaltzen dut, imaginatu zuen gauza bera egin dezakegula, egin nahi dugula etxe bizitzekin. Bizikleta badau, erabiltzaileak badaude, bizikleta erabiltzen dutenak, inbertsoreak badaude, eta inbertsoreek hasi dira ja haien eman zuten diruaren truke, diru gehiago lortzen, eta kudeatzailea ere badaukagu, kasu honetan bizikleta konpontzen duena eta ondo mantentzen duena, eta zaindaria ere badago. Zaindaria oraindik ez du ezer egin izan behar, baina egin behar izatekotan ahalbidetuko luke edo saiheztuko luke guk gure bizikleta komunela saltzea, berriro saltzea. Beti nahi izango dugulako bizikleta komunela izatea guztiontzako erabiltzeko. Eta adibidez pasaren urtean, dirua euroak sobera izan genituenez, erabaki genuen hauek, adibidez, inprimatzea, talde moduan erabaki genuelako, soberan genuen diru txikia, hauek egiteko interesgarria zen, baina beste aukera bat izan litzateke, bizikleta erabili izan dugun hori dirua bueltatzea. Era efektiboan, bizikleta erabiltzeagatik ordaindu duguna murrizten. Hori da, lehen aipatzen nuen Klarak dirua bueltan jasotzen zuela, hori da mekanismo bera. Barkatu, eta hori zer da? Hau da, ikusatu zuen, da... informazio. Bai. Bai, hor dago nez. Hau da, hau da. Oraindik ez duzu beste bizikleta komunal baterako beste atera. Horren beste diru? Ez, baina inbertsore asko ditugu hemen. Ez? Eta nork gordetzen ditu bonoak edo dirua edo zelan? Kontu korronte bat daukagu, euroak gordetzeko. Bonoentzako aplikazio baten moduko gauza bat dugu. Eta bizikleta momentuz parte hartzaile baten etxean dago. Bizikleta bat bakarrik? Bai.
oso polita da. Txirri deitzen da, bide batez. Pasatzen dut, eta... Bueno, ez dakit txapa gehiago sartzen edo zehaztasun gehiagotan sar naiteke ez dakit interesa baduzu. Aurreko planteatutakoa da kaso erreal bat irudikatuta edo da proposamen bat. Zein? Zerrue, da zeozerren gertatu den zeozerren deskribapena edo da asmakizun bat, ez eto dugu. Bueno, egin dute, erresumatuan egin dute, guk egin dugu bizikletarekin, beste erabatea, erresumatuan egin dute etxebizitza batekin. Azken oso etxe bizitza handia izan behar da, bai? Ez, claro, nik kasu honetan planteatu dut etxe bizitza handi bat eta bizilagun askorekin, baina izan daiteke etxe bizitza bakarra, pertsona bakar batean. Esan nahi dut hor jende asko zegoela, bai? Bai, baina ez da nahi askoa, izan daiteke, bai, etxe bizitza bakarrarekin az daitezke. Bizikiak ez ziren beste, ez? Bueno, segido, ez? Bai. Bueno, pizkat bonoi buruz hitz egiten, ingelesez dago, use credit obligations uko deitzen dizkiogu, eta bueno, gaur egun, adibidez, kooperatiba aipatu dute, hipoteka bat erabili izan dutela, eta orokorrean finantzazioa lortzeko aukera ohikoenak dira jabegoa beste bati emon, adibidez, enpresetan oso normala da, startup eta lako gauzetan dirua norbaitek sartu, eta orduan enpresaren jabego beste dirua jarri duen horreri matea, aukera bat da, eta zor bat izatea, hipoteka bidean, eta derivatuak eta hola. Eta orokorrean, nire ustez gutxienez, akzioak erosten dituztenak edo maileguak ematen dituztenak, arriskuak eta nurak ez daude oreka. Askotan gertatzen da, maileguak ematen dituztenek ez dituztela horren bestezko arriskurik. Eta horri buelta emanez edo hauek ukoak balio dute zerbitzuen, etorkizuneko zerbitzuen hornidura jasotzeko ordainketa gizu. Eta interesgarri izan daitezke, honelako komunalen azpiegiturak finantzatzeko. Gu bizikleta bat erabili dugu oso gauza erreza delako, baina izatez, ari dira, beste erresuma batuan adibidez egin dute rokodromo bat, komunala, eta beste talde batzuk ari dira energia komunitateak modelo honekin finantzatzeko. Kasu horretan, hauek use credit obligation, bono horiek izango lirateke elektriziteka ordaintzeko bonoak. Baina ez dago sistema bat bono horien salerosketarako, ez? Bai, badago. Osea, dinot, hori kudeatzaileak egiten du, edo zelan, prezioa nork markatzen du, zelan regulatzen da nortzuk, asanblada horietan nortzuk parte hartzen dute, 4 parte horiek, ez? Inbertsorek, bizi lagunak, kudeatzailea eta zaindaria, ez? Eta bilera horietan erabakitzen dute urte honetan, hilabeteko kuota izango da 500 eta hori badakigu, bono bakoitzak 500 pago direla urte honetan. Eta 2 urte barru edo hori euren artean kudeatzen dute, ez? Bai, eta izatez
benetazko inbertsioa izateko, bermatu beharko lukete merkatuko prezioa jarraitzea. Gutxi gora bera, osea, merkatua gora bada, prezioa gora bada, hilabete bat rezervuen bizitzeko prezioare gora joango litzateke. Bestela, inbertsioarentzat ez litzatekelako inbertsio hona izango. Inbertsio aukera. Baina kontrako ere berda daiteke, claro. Zu bonoak izan dituzu eta alokairuaren prezioa bera joatea. Bono bat duzu, 500 euroren truke erosi duzu, baina igual orain 400 balio du. Bueno, inbertitu duzu hori da ez. Jolasa da azkenean, apustua.